Eski denboraldia bukatu da, eta orain atzeko lanak hasten dira, datorren denboraldiko materialaren prestaketa. Eta Astigarragan, tailer badaukazue, eskuz eskiak egiten dituzue hemen. Nolatan hasi zineten honetan? Niretzako eskiak egiten hasi nintzen. Merkatuan ez nuen, gustukurik aurkitzen. Nire lana dela eta etzen zaila. CAD/CAM fabrikazio sistemak ezagutzen nituen, epoxi erretxinak ezagutzen nituen, prototipaje azkarra ere bai. Gutxi gora bera, ezagutzen nuen eskiak ekoizteko teknologia, nola egiten ziren jakitea falta, baina probak eginez ikasten da. Nola egiten dira eskiak? Eskiak egiteko zurezko nukleotik abiatzen da. Eskiaren arima da, eta garrantzia handia du ongi lantzeak. Eskuz egindako eskietan asko zaintzen da. Ez horrela, ohiko eskietan. Eskuz egindako eskietan, zurezko listoi osoak erabiltzen dira. Segur erabiltzen duzu eskiak egiteko. Las maderas que más utilizamos... Urkia, lizarra eta hartzia erabiltzen ditugu. Portaera desberdina duten egurrak nahazten ditugu, dentsitate desberdinetakoak, haien arteko indarrak moteltzeko. Adibidez, hemen urkia eta lizarra ditugu. Urki eta lizarro olak itxasten dira eski erdi bat egiteko. Lauxa flamozten ditugu eta ispiluan irekita itxasten ditugu. Horrela, eskia simetrikoa da eta biak berdinak. Y además los dos esquís sean iguales, si vemos la orientación... Bietan zainak berdinak dira. Fabrikako eskiak ordea, listoizko olekin eginak daude. Hau da, olek loturak dituzte eta ez dira simetrikoak. Eskiak ez dira berdinak ateratzen eta neurtu eta pareak egin behar izaten dituzte. Artisaua izan arren, teknologia berriak erabil daitezke, CAD diseinua eta CAM mekanizatua. Ze ekarpen egiten dio, ordenagailu bidezko diseinuak eta mekanizatuak eskuz egindako eskipare bati. Ordenagailu bidezko diseinuak malgutasuna eskaintzen du. Pertsonari, eskiatzaileari egokitutako eskia diseinatu dezaket. Prozesua eskiaren diseinuarekin hasten da. Hiru dimentsioko diseinu programa batekin eskiaren geometria diseinatzen da. Neurriak, birak eta erradioa, lodierak. Horren araberakoak izango dira eskiaren ezaugarriak. Gogortasuna eta eskiatzeko modua. Zein da hurrengo pausua, Gurut? Zola moztuta daukagu. Eta altzairuzko ertzak okertzen ditugu zolaren formari egokitzeko. Eta behin-behineko itxasgarri batekin itxasten ditugu. Ze funtzio dauka ertzonek? Elurrari heltzea laguntzen du, elur oso gogorretan eta izotzetan. Hau da nik erabiltzen dudan errefortzu nagusia, ia inork ez du erabiltzen. Zurezko nukleoa indartzeko karbono zuntza erabiltzen dugu. Zuntzaren orientazioa aukeratzen dugu jasan behar dituen indarren arabera. Karbonoak zuntzaren norantzko handu indarra. Norantzko bakarreko zuntzonek zentzu bakarrean du indarra. Biaksialek bi zentzutan. Hau plus berrogeita bost, minus berrogeita bost da, eta hau 0,80. Zuntzonek indarra du zentzu honetan, eta beste honetan, honetan ez. Eskiaren luzeraren arabera molde bat edo beste bat aukeratzen dut. Moldearen gainean jarriko ditugu piezak, lehenengo zolak jarriko genituzke. Bi eskiak batera egiten dira, berdin-berdinak izan daitezen. Zolaren gainean, epoxi erretxina emango genuke eta gainetik karbonoa. Epoxia zenbusti eta zurezko nukleoa. Karbonoz estali berriz.
norantzko desberdinetako zuntzekin. Eta epoxiz busti. Ondoren, ehun porotxu batekin estaltzen dugu, gehiegizko erretxina atera dadin. Eta gainetik, manta xurgatzaile bat. Eta orain, une erabakigarri bat dator. Bai. Orain moldea huts poltsa batekin itxiko dugu. Film plastiko bat da, masila itxasgarri bat handuena. Entonces, con esto... Guztia estali eta moldeari itxasten zaio guztiz itxia gera dadin, eta gero hutsa egiten da. Hutsak zurezko nukleoa okertzen du eskiaren forma ardezan, atzeko eta aurreko muturretan, eta erretxina soberakina ateraraziko du ehun porotxuan zehar manta xurgatzaileraino. Hala, karbonoan ahalik eta erretxina gutxien geratzen da. Zenba denbora behar du? Hutsean egon behar du 15 orduz labean, 45 gradura. Epoxi erretxinak behar bezala katalizatzeko. Ia sta? Horraino bai, gero atera eta moztu egin behar da. Erretxina geruzak bat abestearen gainean. Eskiaren gainazala amaitutakoan, babesak, osagarriak eta fijazioak jartzen dira.